Bai, kaixo, egun guztioi eta ongi etorriak euskaraz eskaintzetik erabilera sustatzera gidaren aurkezpen honetara. Eskerrak eman nahi dizkiet Laudioko euskara teknikariari Felix Muguruzari eta Marguri Jatabe eta Laukizko euskara teknikariari Maria Fernandezeri hona etortzeagatik. Bestetik, eskerrak ere Ebeteko Iñaki Izmindiri eta Maialen Kubaseri, naiz eta gaur gurekin ez egon, aisialdian euskara sustatzeko egindako lanagatik. Eta hori-horiko hizkuntza aholkularitza enpresari, kudeaketan eta gidari lanak egiten laguntzagatik. Mila esker itziar. Puede que se haya conectado alguna persona que no entienda bien en euskera. Comentarle que la presentación se hará íntegramente en euskera, pero que para cualquier aclaración o explicación se puede poner en contacto con Eudel y personalmente le explicaremos lo que necesite. Hori zehaztuta, goazen harira. Euskadiko udalen elkarte honek udalontzat lan egiten du eta gure gizartean sortzen diren beharrizanei erantzuten saiatzen gara. Bere sorreratik, euskararen berreskurapena, normalkuntza eta erabileraren sustapena izan ditu bere helburuen artean, uro estatutuetan jasota dauden bezala. Eta hain zuzen ere, hortik etorri da gida hau sortzeko beharra. Udalek horrela adirazita. Haur eta gazteek aisialdean euskara gehiago erabiltzeko jarraibideak biltzen dituen dekalogo bat sortzea. Dakizuen bezala, haur eta nerabeen unibertsoaren zati handi bat, handiena ez bada, aisialdiak eta denbora liberak betetzen dute. Hizkuntzaren normalizazioan oinarrizkoa da udaletatik adintarte hori begira antolatzen diren jardueretan euskara eskaintza zaintzea eta era berean euskararen erabilpena sustatzea. Beharrizan hori mahai gainean izan da, aisialdi enpresatara jo genuen, haien bitartez beharrizan hori asetzeko bideak aurkitzeko. Eta haur eta gaztei zuzendatutako hainbat lan eta ekimen sortuak daudela jakinarazi ziguten. Hala ere, hortik guztiz kontzeptu bereizketa bat nabarmentzeko beharra ikusi genuen. Aktibitate bat euskaraz eskaintzeak ez duela bermatzen bertan euskara erabiliko denik. Eta ideia hori ipar bezala izan da, adin-tarte horretan euskararen erabilerak behera joateko joera duenez, euskararen presentzia eskasa omen da eremu soziolinguistikoen araberakoa. Beraz, hasiera batean, haur eta gazten euskararen erabileran eragiteko dekalogo bat sortzeko agindua gida batean bilakatu da. Gida hontan alegia. Ikusten duzu bezala, pixka juntzen eskuetatik. Eta bertan, udal batean, haur eta nerabei zuzendutako ekintza batean berrezena sortzen denetik, ekintza hori amaitu arteko ibilbidea irudikatzen saiatu izan gara. Bide horretan, Euskadiko Autonomia Elkarteko euskara teknikari batzuei gidako edukiaren kontrastea eskatu genien. Eskerrik asko haiei ere. Bide honetik gindoazela baieztatu ziguten, eta haien ekarpen batzuk ere barneratuta dira gida honetan. Laster entzungo duzue gidaren egitura eduki eta baliabidei buruzko kontuak, baina, bide batez, gidaren hiru alderdi azpimarratu nahi nituzke. Lehenengoa. Lehen aipatu dudan bezala, euskaraz eskaintzeak ez du bermatzen euskara erabiliko denik. Horretarako, haur eta gazten inguruan gaudenok hiztun berritsuak izan behar gara. Bigarrena, udaleko edozein ataletan haur eta gazteentzako programak antolatzen dira. Ez bakarrik euskara atalean. Salpuesken gisa, uda txikien kasua izan daiteke, noski, baino orokorrean euskara sustatzeko edo euskararen inguruan ekintzak, atal guztiak, departamentu guztiak antolatzen dituzte. Hirugarrena, udalaren eta hezitzaileen elkarlana funtsezkoa da ekimen edo programa horietako euskararen erabilerako helburuak lortzeko eta euskararen erabileran eragiteko. Horrenbestez, gehiagi luzatu gabe, entzun ditzagun gidaren egitura, eduki eta baliabide buruzko azalpenak Iñaki Izmendin ez dut. Zurea da hitza. Eskerrik asko. Vale, listo. Bueno, egunon, hori, Iñaki Izmendi naiz, bete aholkularitzakoa. Zuetako asko, denekin ez, baina askorekin daukagu harremana futbol batzuetan da bestetan da, bueno, ezagutzen gaituzu bintzat. Bueno, beteren lan esparrua dakizu moduan, izaten da beti aurretan erabeen, euskaren erabilera, gaitasuna, motivazioa hortan aritzen gara, eta beti saiatzen gara tresna praktikoak eskaintzen,
eragile diren, edo izan daitezken, orduan lan asko egiten dugu familiekin, irakasleekin, eskolaz kanpoko jardueretako hezitzaileekin, horrela. Eta, adibidez, aisialden euskararen erabilera sustatzearen inguruan, hainbat gida daude argitaratuta, guk parte hartu izan dugu horietako hainbatetan, gida horiek batez ere, hezitzailei begirakoak izan dira, gehiago antolatzeei eta hezitzailei begirakoak. Eta orduan eudeletik egin zigutenean eskaria gehiago zan teknikariei begirako planteamendu bat egitea. Eta, saiatu gara zerbait praktikoa, simplea, erabilgarria egiten, eta gero bukaeran orkestuko dizuegu baita ere, hau aurrera eramateko tresna telematikoarena, pentsatzen dugulako praktikara eramateko benetan baliagarria izan daiteke. Hasiko naiz pixkat aurkezpenarekin, ez naiz askori luzatuko, ez naiz hartuko estrategietan, eta horrelako gauzetan gehiago ideia nagusienetan, eta gero baliabide telematiko horretan. Orduan. Orduan, aurreikuspena eudelekin da lanean hasi ginean, aurreikuspena zen, euskara sustatzeko sortuta dauden gida eta baliabide gehienak hezitzaileei begirakoa direla, eta behar dena dela azkenean benetan hori aurrera eramatea. Eta horri jarraipena egin bertzaiola, jarraipena egiteko baliabidea behar direla, orduan estrategiak hor daude. Hobetu daitezke, garatu daitezke, baina gehiago da nola egin jarraipena, nola neurtu, erabilera, egiten den lan hori nola neurtu, pixkat horri begira jarri ginen. Eta lehenen urratsa izan zen, ja aurreko udaberrian, 2025 udaberrian, ebili ginela, galeteria bialtzen teknikariei, elkarrizketa batzuk. Urte. Eta hortik ondori batzuk atera genituen, eta ja, finkatu genuen proiektua. Orduan, hasteko bi ideiatxo, gauza bat da jarduera euskaraz eskaintza, eta beste gauza bat da jardueretan euskararen erabilera sustatzea. Orduan, gure ustez, udaletatik jarduera euskaraz eskaintza oso garrantzitsua da, eta zenbat eta jarduera gehiago hobe, azkenean da modua, aurreketan erabeek, euskara ikusi ezaten, bizteratu dadin, nabaritu ezaten, normalizazioa zutatu dadin, euskaraz jarduerak egitea normala izan dadin, hori zenbat eta gehiago hobe, hori zalantzari gabe. Baina beste kontua da, erabilera sustatu nahi denean. Gauza da, jarduera euskara izatea, eta beste erabilera sustatu. Eta erabilera sustatzen denean, nolabait bilatzen dugu aurretan erabilera euskara gaitasuna ere hobetzea, erabileraren bidez, bizipenak indartzea, erabileraren bidez, baina hori zaindu egin behar da, ez da soilik euskaraz egitea. Euskararen erabilera sustatzea. Eta gida egiterakoan gaina pixka bat markatu genuen gure ustez jarduera diren, hor kokatzen direnak, eta esaten dugu bat, hori, erabilera sustatzea helburu esplizitoa da, jarduera horietan, ez da soilik euskaraz eskaintzea, esplizitoa da euskara sustatuko dela, hezitzaile batek dinamizatzen ditu, pertsona bat dago jarduera dinamizatzen duena eta euskararen erabilera dinamizatu ezakena, entrenatzaile bat, begirale bat, irakasle bat, kultur jarduera batekoa, eta normalean talde berarekin saio bat baino gehiago egiten ditu. Ez da saio puntual bat, izaten da, modaleko irekiak, edo gaztelekoa, edo kirol jarduera bat, baina pertsona berak hainbat saio dinamizatzen ditu. Landu dugu, honi begira landu dugu. Gero, egon daitezken ideia batzuk, behar bada, balio dezakete jarduera puntualetarako, baina berez horri begirakoa da. Abia puntu ez dela. Ez dut aipatu, eskatu jatea, hori zalantza galderak edo balin baituzu txatean idazteko. Gero bukaeran argituko ditugu. Eta gero, norabide bezala, hartu duguna da, euskararen erabilera modu egokian sustatu behar dela, ezin ditugula aurretan erabeen hizkuntza jokabideak edo hizkuntza ohiturak epaitu, normalean bereiek egiten dutena normala da, beste kontua da guri atentzio ematea edo guri kosta egitea ulertzea, baina egiten dutena normala da, orduan lagundu egin behar zaie, eta hori antolatzaileen eta hezitzaileen ardura da, eta modu eraginkorrean sustatu behar dela da. Planifikatu egin behar da, helburua jarri behar dira, estrategiak lotu egin behar dira planarekin, neurtu egin behar da, ez pixkat hor norabide horrekin. Eta kontutan eukita, ez dela soilik euskara zerbitzuetarako. Euskara sustatzea helburu duten edozein jardueretarako izan daiteke. Eta hori, udaletako sail guztietatik egin daitezke gauza horiek. Jarduera hezitzailea baldin bada, helburu hezitzaile horien barruan, euskaren erabilera sustatzea ere helburu bat izan daiteke. Hori da, ordu, eta abia puntu, da hemen zailtasunetan sartzen gara, Abia puntuko bi oinarri ezinbestekoa. Bat, jarduera horretan hezitzaileen artean euskaraz egin behar dute, eta bi, hezitzaileek parte hartzaileei euskaraz egin behar diete. Hau ez bada betetzen, gidan, betetzen diren estrategiek, ez dute ezertarako balio.
Eta, punto, ya está. Orduan, ja, jarri ontara eta ez bestera. Erabilera sustatu nahi bada, hau bete egin behar da. Leku batzuetan da jarduera batzuetan erabat eta hasieratik ondo betetzen da, baina guk somatu izan ditugu, adizu da leku irekietan eta begirale asko mugitzen diren jardueretan eta zonalde batzuetan eta eta zailtasunak. Eta orduan hezitzaileen artean ez badute euskaraz egiten ez dugu. Hezitzaileek ulermenaren aitzakiarekin ez baiete parte hartzaile euskaraz egiten, horrezin da euskaraz sustatu. Ez da, bale, orduan, gu hau jarri dugu, eta gidan ere horrela gertzen da, oinarrizko abiapuntu ez dela. Bueno, barintzak kontutan izateko, eta hau azkenean da, lizitazioetan, lehialdietan, hau eskatu egin bertzaile, ezin da aukera bat izan, edo bai, baino nolabait bada udalen ardura, hau bete ez. Ez dela erreza, segun nun, lekuatzen oso germaguta dago, beste atutan, zailagoa da, baino oinarrizkoa. Eta behin hau onbendik abiatuta, hau dago gero gidan ondo azalduta, puntuz puntu eta ondo azalduta, baina labur, lehenengo gauza erabileraren diagnosia egin behar da. Hau da, jarduera hori hasten denean, udaleko irekak hasten denean, gazteleko hasten denean, kirol jarduera bat izan daiteke berdintzaitzer, hasiera momentu horretan zein da euskararen erabileraren egoera. Horren diagnosia bat egin behar da. Eta gu proposatzen dugu, nola egin, eta baita ere horri nola jarraipena egin. Baina modu simple batean, zein da egoera, gero hortik, helburua jarri behar dira, baina diagnosiarekin lotuta, eta helburuak zehatzak izan behar dute, eta lorgarriak izan behar dute, helburua ezin du izan euskara erabilera sustatzea, helburua izan behar da asko zehatzagoa, eta estrategiekin lotu behar da. Osea, ze estrategia erabiliko ditugu helburu horretara iristeko. Eta noiz erabiliko ditugu, eta nola erabiliko ditugu estrategia horiek, planifikatu egin behar dira. Eta gero ja, jarraipen egin, ari gara erabiltzen estrategia horiek, aurrekusi moduan, erabiltzen ditugunean ikusten dugu zerbait, balio dute, eta ja, hortikan, amaier bukarako valorazioa egin, eta hor berriro diagnosia egin. Zein da, zein zan hasieran euskaren erabilaren egoera, zein da amaieran euskaren erabilaren egoera, zer egin dugu bide horretan, eta hori guztia nola baloratzen dugu. Baina ja neurtu egin daiteke, baina ikusiko dugu, horretan. Eta ez da zaila, gauza oso simpleak dira, eta ne uste oso zentuzkoa direla, baina ez bali moda zaintzen, ez da egiten. Eta hor geratzen da, eta orduan balorazioak ez ditu oso orokorrak, askotan ez dakigu oso ondo zer egiten den euskara sustatzeko, horrelako goza. Eta orduan, teknikari moduan, zaindu beharrekoak, ikidan aipatzen dituguna, lehenengo urratsa ja udal mailakoa da, da behar izanak eta onespena, da identifikatzea euskaren erabilera sustatzea zergatik den garrantzitsua, ze jardueretan egin nahi den, hori dena identifikatuta adostu, hori lehenengo urratsa, gero lizitazioetan eta deialdietan oso jarri beharko litzateke erabilera sustatzea dela helburu bat, baina zehaztasuna eskatuko dela, zein dela jartu, ez da guk euskara sustatuko dugu, zer egingo duzu euskaren erabilera sustatzeko, gida honetan plantamentu oso zehaz bat egiten da, baina ez du zergatik horrela izan behar, beste eredu batzuk egon daitezke, baina zehatzak izan daitezela. Guk horrela egingo dugu. Egokia bali da, egokia da, ez zergatikan hemen plantatzen denaren arabera izan behar. Eredu bat da. Komunikazioa eta izen emateetan ere argi jarri behar da, euskaren erabilera sustatzea dela helburuetako bat, triptikoetan edo izen emateetan eta jarraipena nola egingo den aurretik ondo zehaztu behar da jarduera kudeatuko duten enpresarekin edo elkarteekin. Jarri duzuen nola sustatuko duzuen euskaren erabilera, jarraipena nola egingo du. Bestela, hor galtzen gara, eta balorazioak ere zehatzak izan behar dute, diagnosiak eta egindako prozesu hori kontutan hartuta. Orduan, bost urratxa hori dira, pixka bat, plantatzen direna. Oso logikoa dira, ez dira beti erreza betetzeko, eta niretzako hemen dago zaitasunetako bat, eta da, enpresa edo elkartei zer eskatu behar zaien. Jarduera ez duenean udalak berak zuzenean kudeatzen, eta askotan horrela izaten da, enpresa eta elkartei, ez lizitatzen zaiela, edo kirol klubak, berdintzak baino, kasu honetan berezikiari gara, udalarenak diren, baino beste enpresa edo elkarte batzuei esleitutako jarduera baiak, ez? Orduan, enpresa edo elkartekoek aurkezten dutenean proiektua edo, zer eta nola egingo duten, argi jarri beharko lukete, lehen esan dugun bezala, horrek zehatza izan behar du, eta komunikazio eta izan emanetan hori ere zaindu behar da, sustatuko dela, eta nola, eta hori jaso behar du, Baina gero daude hiru urrats, pixkat, zailagoa da, irenak eta hemen batzuetan sortzen dira
testuinguruaren arabera, jardueraren arabera, ez da berdina, baina bat da hezitzaileen profila bermatzea, bai hizkuntza gaitasun aldetik, jarrera aldetik. Ez dute C2 maila behar, nik uste gehiago dela, bueno, zeta C1 maila ere gu gehiago ematen dugu hori, benetan jario bat izan dezatela, eta jarrera bat, erabilera sustatzeko eta jarrera egoki bat. Behar bada B2 maila dauka, baina oso ona izan daiteke horretan. Eta, bueno, hori... Gaitasuna baino jarrera. Bai, eta gaitasuna behar du, jari hori eta behar du, baina, bueno, igual gehiago jarrera hori. Eta gero hezitzailei betebeharrak eta estrategiak transmititu egin behar dizkiete, eta jarraipena egin behar diete. Eta hau, enpresaren edo elkartearen ardura da eta eskatu egin behar zaio betetzeko. Eta hemen utxe egiten da, edo hemen sortzen da zailtasuna askota. Bai, paperean jarri dugu, baina gero betetzerakoan, egiten da. Eta hemen dago, hau ez bali bada egiten, jazta, ezin da zer egin, jazta, bueno, zer egin dugu alduguna, bale, oso ondo. Baina hori ez da modu bat, gero jarraipen egiteko eta ondorio batzuk eta ikusializata. Maitzak baloratzeko. Bai, hori da, eta hemen askotak sortzen da. Eta gero, enpresatako koordinatzaileek eta prozesu hori jarraipena egin behar dute, informazioa jaso behar dute. Helburu hauek jarri genituen, estrategia hauek adostu genituen, ari dira egiten, ari dira erabiltzen, daude zailtasunak, zer behar daude, zer ari gara lortzen, eta informazio hori jaso egin behar dute. Hori nik uste askotan hemen blokeo honetan sortzen dela zailtasunek handiena. Horon, baino, tresnak badaude, nik uste eskatu egin behar zaiela eta jarraipen hori egin. Eta gero ja, udalari eta jarraipen horren berri ematea, eta valorazioetan eta azalpenetan, informazioa zehatza eta osatua izatea. Izan horitzak pixkat enpresaren edo bete behar. Hori buruzko azalpena eskatu, gidan hainbat. Eta gero, gidan proposatzen ditugun prozedurak, eta hemen nahi sartuko, nik uste ondo daula zuek ezagutzea, baina behar badazuei, ez da, gehiago da hezitzaileei eta koordinatzaileei eta dagokiena, baina ondo dago ezagutzea, pixkat. Gero estrategien egon bain dizatzago, baina hau behar bada bai. Gure planteamentoa, betetik eta urtea damazkiko honekin, eta irakaskuntzan eta askotan ere horrelako helburuak eta plantatzen ditugu, eta progresio modukoa plantatzen dugu, diagnosia egiten dugunean esaten dugu. Aurren nerabeek gurekin euskaraz egiten dute. Gurekin ez badute egiten, nola lagundu behar diegu beraien artean euskara erabiltzen. Beste da, guk eragiten dugunean beraien elkarrezketetan egiten dute euskaraz. Egoerako abesten ditugunean, guk eragiten dugunean ez badute egiten, nola egin dute beraien kabuzari direnean. Eta gero beste da, nola egiten duten beraien kabuzari direnean. Horrela plantatzen bali madugu, diagnosia egitea oso erraza da. Zer dira, 3 galdera. Eta ja, 3 galdera horietatik ateratzen ditugu ondori batzuk, eta helburua jartzen dira. Eta helburuak izango dira, edo gurekin euskaraz egitea, edo gure eraginez beraien artean euskaraz egitea, edo beraien kabuz euskaraz egitea, egoera babestu edo antolatu edo ja beraien artean euskaraz egitea, edo euskara mantentzaia, edozen egoera eta tarteetan. Lau helburu horiek plantatzen dira gidan. Gaina eta gero azalpenetan eta jarraipen tresnan, telematikoan, azpimarratzen dugu hori, diagnositika jarri behar dira helburua, eta albada, 2 helburu baino gehiago jartzen. Bat edo bi. Gurekin euskaraz egitea jartzen bali madugu, merezi du beste bat ere jartzea. Baina, bat edo bi dauzkagunean, ez du merezi gehiago jartzen, zen asko egingo gaitu. Eta gero estrategiekin lotzeako eta asko komplikatuko. Baina, helburua jartzen ditugu, eta gero estrategia. Oinarrezko estrategia, baina oso erripatu duen bezala, ez hitzaile berritxuak izatea da. Ez dugu eragitea, elkarrezketetan sartu lagundu jarrera bat da, ez hitzailearena. Eta gero daude, eguneroko egoerekin, lotza, hizkuntza erabiltzea ezinbesteko diren jolasak, hizkuntza jolasak, motibazio jarduerak. Moden bat estrategia daude, gidan da proposatzen direnak, baina, ez dizkitu horren azalduko, baina, hor daude. Eta hor ikusten da, helburu hau jarri dugu, estrategia hau dauzkagu, eta hori da, orduan. Gidan, prozedura adibideak sartu ditugu, estrategien adibideak sartu ditugu, prozedura bat, udaliko erike batzuk, eta prozedura hau izango litzake, estrategien adibideak sartu ditugu, estrategia hau adibidez horrela, idatzita daude baita ere, eta sartu dira baliabide lagungarrie hezitzaileen gidak. Aurretik dauden gidak guk ezagutzen dituguna behintzat, denak sartu dira, eta daude loturak sartuta. Daudeleko egunera eramango zaituzte, eta lotura daude sartuta. Hor daude, Arabako Foru Aldundiarekin landutakoak, Gipuzkoarekin landutakoak, Jaurlaritzarekin landutakoak, udalekoi begira, gaztelekoi begira, dantzari begira, kirolari begira, mordoa daude, baina horiek gehiago dira antolatzaileentzat.
Osea, nik uste, ezagutu nahi betuzu ondo, baina gero dira, hezitzaile, koordinatzaile, antolatzen jentzaki da. Vale? Eta gero ere, gugunetarako lotura horiek daudela. Ba. Eta uzan beste klabea, eta hori asmatzen dudan hau ondo azaltzen, da, baliabide telematikoa. Bale, eta hau lortuko genu modu simple batean erabiltzeko modua, ez da, tak markatuz egitekoa, eta horri garrantzia eman genion, eta bueno, muga da euskagu, baina bueno, badaukagu tresnatxo bat, gustatuko ez dugena, eta dueletik ere ikusten den, ondo ongo litzakela, behin hau aurrera eraman nahi behar horrelako tresna bat erabiltza. Vale, berez da Google-eko formulario bat, bueno, irudia, bueno, saltuko zut hori. Oiaz, helburua da, baliabide telematikoaren helburua da, teknikariek ikusi ahal izatea zein den erabileraren abia puntua, zer egingo den, zer helburu eta zer estrategia erabiliko den, eta zein izan den erabileraren bilakaera. Eta enpresa eta elkarteentzat diagnostikotik baloraziora erabil dezaketen tresna erraz bat izatea. Hori da. Eta 3 galdetegi dira, bat da hasierako diagnosia egitekoa, beste da jarraipenetan erabil daitekena, eta beste da amaierako. Berez, horren izan kontua da, tresna da frogatu nahi genuen, gero eudelekin da aztertzerakoan, etzan nundik zer egin, orduan ikusten da modurik simplena dela Google-eko Drive-eko formularioak izatea, eta orduan izango duzuen aukera da, eudelera formulario horiek eskatu, eta zuekin partekatzekoa. Eta jazuena bihurtu. Bueno, erakutsiko izan, baina eta jazuentzako hartu, eta, erakutsiko izan hori. Vale? Bueno, hori da, 3 galdetegi horiek daude, eta eskuratzeko aukera duzu. Vale? Lehenengoa da diagnosia helburuak eta estrategiak, bigarrena da jarraipeneko galdetegia, eta hirugarrena balorazioko galdetegia. Eta gero, txertatu duguna baita ere, eta beste gida bat sortu da, ontaz aparte, beste gida txiki bat, eta da pixka bat, baliabide telematiko hori nola erabili. Simpleagoa da, baina pixka jarraibide bat. Ez, orduan da, diagnosiren, helburuen eta estrategien txostenerako gidoi eredu bat, esate, bale, hasi dira, udalekoa, hasi da gaztelekoa. Vale, diagnosia egin duzu, helburuak aukeratu dituzu eta estrategiak eta aukeratu dituzu. Eman informazioa. Eta orduan da, hori nola egin. Orduan, bete dugu galdetegi hori, eta hortik kantak, teratzen dugu txosten hori. Hori da. Eta ja nik, teknikari bezala, badaukat informazioa. Gero, beste adia jarraipen txostenerako gidoi ereduak, eta amaierako txostenerako beste gidoi eredu edo adibide bat. Vale. Eta hori da. Orduan, galdetegia adibidez lehenengoa, guk proposatzen duguna da jardueraren lehenengo egunean egitea da, ezagutu behar dituzu parte hartzaileak. Baina lehenengo egun horretan, hartu eta bete. Diagnosia modu zehatz eta azkarrean egiten da, oso azkarra egiten da, ez da ordu beteko bilera, eta adibidez hezitzaile bakoitzak bete behar bali modu galdetegia 30 segundutan beteko dute. Helburua zehazteko aukera ematen du, eta estrategiak aukeratu eta planifikatzeko aukera ematen. Vale? Eta eskatzen duguna da, galdetegian bertan, ohar batzuk eta gertzen dira, eta orduan galdetegiako oharrak ondo irakurri behar direla, ez dela komeni bi helburu baino gehiago aukeratzea, helburuek diagnosiarekin eta batekin da joan behar dutela, eta hobetsi behar dela, helburu eta estrategia gutxi aukeratzea, baina lanketa ondo egitea. Ez hori da, vale. Eta bigarren galdetegia da, jarraipeneko galdetegia, jardueran zehar erabiltzekoa, hoi da, nahi beste aldiz bete behar da, aurrikusi behar da noiz, eta ez betetzea erabakia daiteke. Hau da, gazteleku batean, ikasturte osoko programa izan da, nik uste mereziz bela, gure ikuspegiti behintzat, jarraipeneko galdetegia betetzat, ez gara bila ez behin, bete berriro, ze estrategia erabiltzen ari zarete, zer moduz, ikusten dezue bilakarari, eta jarraipentxo simple bat, baina zehatza eta ikasturtean zehar. Claro, astebeteko udalekuetan, ez da, igual da, hasierakoa, lanketa egin, eta amaierakoa. Ez da, hori ja teknikari bakoitzak, eta udal bakoitzak, eta jardueraren arabera, baloratu beharko du. Batzen duen ikastuaren bat, urte guztien zen. Ikasturte osokoa dira asko, baina bestatzen motza dira, hor, baloratu, baina aurrekusi. Beteko da, ez da beteko, eta betetzen bada noiz, eta nola aurkeztu. Gabonetako parke baten, zentzurik ez duko lupu. Gero Gabonetako parkea ez da bete-betean sartzen hemen. Ze jarduera puntuala bada, ez dago talde bat, ez dago beirala talde batekin denbora askoan da. Gabonetako parke batean handaude, eta rotazioa da orduan, beiraleak irizpide batzuk behar ditu, erabilera zaintzeko, baina sustatu, gehiagi ere, ez orduan, baina hau gehiago da, udaleku irekiak, itxiak, motzagoa dira, irekiak hilabetekoa balima dira behar bada bai,
gaztelekoak, dantza, musikako jardueretan, ez dakit. Horietan igual merezi du, beste batzuetan, igual. Baina ja, nik uste norberak baloratu behar duela, antolatzerakoa. Eta gero, balorazio galdetegia, jardueran amaieran betetzekoa, estrategian erabilerari buruz galdetzen da, eta egiten dena da, hasierako diagnosia eta amaierako diagnosia ere hartu, eta bilaka ere ikusi. Bale, horrentxe adibide txoa jarriko izuet, eta txostenetarako gidoia gehitu dira, mira, gidoia horrela, hemen hau jarri. Olako gauza. Eredua dira, erabil daitezke. Bueno, erakutsiko izuet galdetegia, momentu batean. Bueno, hemen daude eta, orduan, ahi ez lehenengoa da, diagnosia, helburuak eta estrategia. Bale, gazte muzik ikusten da, nau, ze munikago handitzen, eta bai, ondo ikusten da. Bale, orduan, berez hau izango zenukete. Hau da, zuen badaukazu zuen Google-eko kontu batean edo, enagazu enpresarekin partekatzen duzue, edo enpresak dauka berea, hau publikoa da, azkenean, bale? Eta hemen egiten dena da, hasierako diagnosia, parte hartzaileen euskaren erabilera. Parte hartzaileen arteko harremana, bereen kabuz euskaraz egite dute beraien artean, bai, batzuk bai, baina beste batzuk ez. Parte hartzaileen arteko harremana, hezitzaileak modu aktiboan eragiten baduzue egiten dute, bai, hainbatek bai, batzuk bai, ez. Osa, horrela da, ping, betetzeko horrelako galdetegi simple bat. Hori, eta gero, diagnositik helburuak aukeratzera. Diagnosian jasotako oinarri hartuz, aukeratu ditzakezu, helburu bat edo bi izatea gomendatzen da. Eta hor da, helburua, parte hartzaileek hezitzaileekin euskaraz egitea. Helburua aukeratu zuen, bai. Eta hor, helburu hori aukeratzen badute, estrategietara joango dira. Bigarren helburua aukeratu zuen, bai, estrategietara joango dira. Hirugarren helburua aukeratu zuen, ez, boron salto egingo du. Ez hori da, pixka bat, oso, erakutsiko izan, hola bat, eta listo, eta gero planifikazioa. Bale, noiz erabiliko zuen estrategia hau? Egunero, 6 elkarrizketa sortuko ditugu gutxienez, ez dakit ze. Egunero hizkuntza jolasak erabiliko ditugu, ez dakit nola. Eta holako... Bale, horrelako, eta hortikan ateratzen da planifikazio hori. Bale, bigarrena da jarraipenerakoa. Hau da, jarraipenerako galdetegia. Eta hemen soilik galdetzen da estrategien erabilera buruz. Aukeratu duzu, kontua zen mugak hor ditu tresna. Bigarren galdetegian berriro galdetzen zaie ea ze helburu aukeratu dute. Zer ez du aukerarik ematen bestela Google-eko horrelako saltxak egiteko, orduan. Berriro, hau aukeratu duzu, bai, eta orduan, hau aukeratu zu, ez, eta orduan salto egite. Baina bai, hortik abiatzen dela. Bale, orduan, eta, bale, eta aukeratu zenuten estrategia hau, bai, bale, eta erabili duzue, modu aktiboan, aurrikusi moduan erabili duzue, eta modu aktiboan erabili duzuenean, lortzen duzue parte hartzaileek hezitzaileekin euskaraz egitea, bai, pam, eta orduan da gehiago, helburua aukeratu genuen, estrategia hau, modu honetan erabiltzea, erabaki genuen, ari gara, eta egiten dugunean ikusten dugu bilakaerari, listo. Hori da, ez da besterik, hoxe da galdetzen zaiena. Bigarren galdetegian. Eta hirugarrenean, galdetzen zaiena da berriro diagnosia, zein den egoera, argazkia, eta estrategian erabilerari buruz ere bai. Eta beraien balorazioa, zitzaileena eta koordinatzaileena. Eta orduan, bueltatuko naiz, PowerPointera da bukatzen duten, berehala honekin. Baina eman behar dio. Zergatik, zergatik. Ez baina puede. Beste zergatik ez zain. Indez Txilen. Zagoin agertzen zaitau, baina hau ez. Bueno, berdin da, ez, edo... Zagatu. Bai, hori zagatu. Baina, bai, ondo, barko, bai. Penasko, Frantz? Bat pare... Guarda kankerua beti. Vale, eta orduan begira, adibidez. Bueno, gauzatxo bat, orduan, lehenengo galdera, beti da taldea identifikatzea. Ze talde da?
bueno, batzuetan gazteleko balima da, ez daukazue jarri berrik, edo ludoteka balima da, ez daukazue jarri berrik, baino udaleko irekitan eta talde identifikatzea. Orduan, Googleko formularia zuena egiten duzuenean, hori aldatu beharko duzu. Hori bai, jarri beharko zuzen jarduera den, eta nola taldekatzen den, hori. Gu beste ezerrez aldatzea esango proposatuko genizioke, ze aldaketa egiten azten mazarete, gero barruko hautsiko dira. Eta gero orduan ez du salto egingo batetik bestera behar bezala. Baina, hori. Eta gero, parte hartzaileen arteko harremana, beraien kabuz euskaraz egiten dute beraien artean. Eta orduan, hasierako diagnosian, bai inorkez, batzuk bai, ez batzuk edo ez. Ez, eta amaierakoan, orduan, bi grafikotan ikusten da pixka bilak. Parte hartzaileen arteko harremana ez zitzaileak modu aktiboan eragiten baduzue, egiten dute beraien artean euskeraz. Eta, baita berdin, ez bilakaera zein den. Eta azkenean, hau izango ditzka amaierako txosteneko datuak eukitzeko. Jartzen eta hasierako diagnosia, jartzen eta amaierako diagnosia. Rakasta dudan, hitza honekin edo ez. Eta bat da, zein da erabileraren egoera, beste da, estrategiak aukeratu direnak, estrategia horien erabileraren eraginkortasunari buruz galdetzen da, hau da, egiten duzuenean hau, balio du ez du balio, eragiten du ez du eragiten. Hori da? Eta gero nahi gazu, zailtasunak, proposamenak, nahi duzuen, horrelako da, zitzaile euskeraz, eta orduan ikusten da alderik edo bilakarerik jardueraren hasieran egin zen diagnostikotik, bai edo ez, eta ekarpenak. Horrelako, eta berdin, estrategien da erabilaren ingurua, baina da horrelako goza simple bat, orduan dago gidoi bat diagnostikoaren txostenerako, beste gidoi bat jarraipeneko txostenetako tal, eta beste amaierako txostenetako. Eta jarraibideak oso simplea dira, oso da eta jarraitza. Orduan, hau jarduera kudeatzen duen elkarteak edo enpresa balima dauka, eta adostu balima duzue, horren erabiltzea, zuen badakizu ezer eskatu behar dizuen bukaer. Eta tartean. Eta zaila asko bere eman beharreko gauza, informazioa. Eta garrantzia handia ematen zaio hemen prozesua. Eta ez da horren beste, ea aur guztiek euskaraz egiten duten, edo nire guztiek euskaraz egiten duten, baizik, nondik abiatzen gara, zertan lagundu diegu, noraino iritsi gara, eta ze valorazio egiten dugu. Orduan, eta orduan sentsazioa izan daiteke, eske, beraien kabuz erderaz egiten dute, eta hori bagenekin lehenu ere, baina, beira, hasieran ez hitzailei ere, askok erderaz egiten zieten, baina amaieraina gehienek euskaraz egiten diete. Eta leheno jarduera bideratuetan, kosta egiten zen euskaraz egitea, baina jarduera ondo erabili ditugunean eta lortzen dugu, fenomeno. Ez hori da, baina ikusi egiten da, eta neurtu egiten da, ez hori da pixka bat helburua. Ikusi eta bakoitzaren abia puntua. Eta orduan valorazioa ere, bestela askotan, eta egiten, bazoaz kaletik entzuteitu pasatzea, udaleko irekia dauden, plaza batetik, entzuten dituzu erderaz, erderaz ari da, baina osondo ari da baina. Hori da kontua, ez? Lehen esan duzu bezala, ez dela epaitu behar. Claro, eta ez da noiz ez duten egiten, baizik, noiz nola laguntzen diegun guk, bestela erabiliko luketen, baina askoz euskara gehiago erabiltzen, eta euskara bizipen positiboekin eta ondo pasatzearekin lotzen. Eta hortan zentratu behar du, ez hori da pixka bat. Bueno, hola utziko momentuz, ez da, ikero kalderak eta balima daude, eta azkenean azalpena luzesa barra da, eta horretan, bale, kenduko eta hori da. Oan nitza felizilena, ez da? Bueno, ni zuetako asko ezagutzen dut ja urte batzu dara matzagulako kontu hauetan. Ni Laudioko hezkuntza normalizazioa teknikaria naiz, euskara teknikaria, beti esan dena. Eta behitu zelako erronka ekarri diguten ona, ez? Euskaraz eskaintzetik, euskararen sustapena sustatzera, Eta hor pizten zaizkigu bertigoak guztioi, ez? Gu guztio gara bekatariak hori zera honetan. Bertigoi esendatzeko ekarri izan da sendagai hau, ez? Bada gidau gure lana errazteko eta gure beldurroiek ere ekentzeko. Aurretik aipatu izan dira honen zera guztiak, ez? Ni pintzela da batzu besterik eritute ban. Jolenik eta behin nik uste dut eta udalen ikuspuntutik, ez? Euskaraz eskaintzea hori bermatu egin behar dela. Gu gurean esate baterako badugu ordenantza batean eta hizkuntza irizpidetan ipinita gazte eta umentzako zera guztiak eskaintza baldin badago euskaraz izan behar dela. Hori bermatuta. Eta gero beste puntu bat ere oso fokoa ipintzen duten honetan bada zeharkakotasuna. Gu sarritan, udaletan eta horrelakoetan joera dugu irla batzuetan bizitzeko. Baina
baina izaera sozialeko kontuetan, arloetan, irlak baino kontinenteak behar ditugu. Hor batu behar ditugu lur guztiak eta kontinente batzuk eratu behar ditugu. Bestetik ere, izaera sozialeko kontu horietan dela berdintasuna, ingurumena, parte hartzea, hizkuntza normalizazioa, beti frustrazioan bizi gara. Frustrazioa da gure motorea eta gure erregaia, ez gure kerosenoa. Eta hori ona da, baina beti zerbait gehiago egin daiteke eta lortu nahi zenuena etxara iritsi, hobetu egin duzu, baina etxara iritsi eta beti frustrazio horrekin bizi gara. Ni oso ondo bizi naiz lanean frustrazio horrekin, oso ohituta nago. Baina hori ez da baina ez da etsipen bihurtu behar, desberdina da. Beti gehiago egin alduzu, baina etsipena edo depresiorako daukagun joera hori, ez? Beti negar bilerak egiten ditugu beti, bado negarrak egiten, eta Iñaki ondo esan bezala, esan du, zer dugun aurrean, eta zelan egingo ditugun aurrera pausuak, ez? Besterik gabe. Eta gero, aipatu izan da ere bai, ez bada beste kontu bat aipatzen dena honetan, ez dela zigortu behar edo horrela presioa sartu behar, ez umeengan, hori puertísimo gainera, zer egiten duten, ez hitzaileengan ere, ez familiengan, ez eskoletan, ez da gure buruarekin ere. Guk frustrazio horretan komentatu dugula, gu ere gara honen errudun eta beti gaude gauzak egiteko eta tarretarako. Eta ni badakitu dalasko, eta ni arabatik natorrelako gainera arazoa dituztela ere, politikoekin, ez? Horrelako gauzak onartzeko orduan eta horrela beti oztopoak, ez? Eta hoiena ere kontuan hartu behar da. Eta ez muturka jarri eta horrela beti ezik eta gu esparri horiekin guztietan seduzio erabili behar dugu. Ez dugu hor gara gudari kamikaze batzuk, ez? Seduzio erabili behar dugu eta gure terrenora ekarri behar dira, ez? Umeak, ez hitzainak. Bai, eta hori da, eta gu gaude oso ondo esaten da hemen ere bai, laguntzeko eta eskaintzeko eta denetarako. Baina ez edo nola gainera, ez? Edo nola eta bada beste pintzela da bat. Ez da, gu ez gaude, eta sarrita paratzen zaigu, guk ez dugu erabili behar improvisazioa. Hori izan behar da gure etxai handiena, ez? Improvisazioa, eta nik improvisatzen dut, sarri askotan. Eta gero improvisatzen ez dudanean ere, lizitazio bat, nor ez dago orain lizitazio bat idazten guztiok, ez? Igual ez du sormatzen eta txartu atera zaizu, eta baina, zaila da egitea, ez? Baina gu behar dugu metodologia bat, ez? Eta hor, ondo aipatzen da gainera grafiko polit batzuekin, hori biztatik diseinuaren polita dalako, zera honetan. Eskertzekoa, enpresaren lana. Begietatik sartzen delako. Zue kontuan izan, horrelako liburu bat irekitzen duzunean, 42 orrialde ditu, lehenengo egituzuna bada horria paratzen dituzu, eta geratzen zara irudiekin. Eta dekalogori, abar mandamentuak, eta dekalogo atari, begietatik sartzen zaizu nahi barik ere. Gero hasiko zara erakurtzen, eta edukian sartzen. Esaten genuen bezala, grafiko horietako batean, badago, beti diagnosia egin behar dela, horretarako gainera trena dugu, helburu lorgarriak ipini, estrategia, planifikazioa, horren jarraipena, hori sarritan zaila da, denbora faltan ere ez du gabiltza, eta gero balorazioa, eta berriro hastea ziklo horrekin. Gainera gida honetan, esan dugu zerkakotasuna, eta agertzen ez dugu gainera bada gida praktiko bat. Honelako aurkezpenetan eta ponentzietan eta oso distiratzu batzuetan egon gara guztiok 11 bider. Eta batzuetan geratzen gara liuratuta, jaten gara eguneroko lanera, eta gero eguneko lanak ere jaten gaitu, eta zera horretan geratzen da ez. Baina gida honen balio handiena bada, teorizazio polit horretatik eta idealizazio polit horretatik praktikara jaisten garela. Praktika eta hau da, bademekun bat. Lehenago, zein dagile sokaten, medikuntza zer egite zuten, baina ez bazuten bademekun deitzen zen liburu bat, ez? Eta bazen, sintoma hau badoka izan daiteke bat, eta beste, gida oso praktiko bat, poltsiko nera matekoa. Hau da gure gida hau. Hau da gure gida hau, eukiteko zera batzuk, ematen dizkigulako adibideak, egoerak, dinamika desberdinak, hizkuntza jolasak, prozedurak, hau da, tresnak ipintzen ditu gure eskura. Hau etorri da gure lana arrastera. Bada baliabide bat, gero badakigu guru gabeziak izango ditugula, frustrazioari izango dugula gure bizkarrea jubilatu arte, retiratu arte, baina hori guztia. Eta gero beste gauza bat, gustatu zaidana bada, lorpen txikiak eta edonolako lorpenak, lehen komentatu duguna seduzioarena, hori gailendu eta nabaritu behar direla, desagertu behar direla. Eta hori da beti estimulo positiboa. Baitasunarekin gehiago lortzen da zigorrarekin baino. Hori guztiok oso ondo dakigu. Hemen diren aurrera pausoa plazaratz. Bai. Hemen eman baritugu besarkadak eta ez makillakadak, ez?
Eta gero, honek daukan proiezio almena itzela da, bada hor kirolean aplikatu daiteke, esian eta lankidekin ere bai, nolabait ere esparru askotara zen, teknika berdintza dira gauza guztietan, Aplikatu aldugu, egokitu aldugu, badugu ideia, eta metodologia badugu gara bera, eta badugu nola egin. Eta realista izatetik ere, jakikon daipatu bezala, lorpen txikiak ingo ditugu apurka-apurka, eta beti horrela egoa, hori da gure helburu, ez? Frustrazio hori argita txikin izan dadin, eta ahaztu gabe, gu mundu honetan etorri galea zoriontzu izatera, eta bizitzera, eta inguruko guztiak ere zoriontzu izan behar ditugula. Eta hizkuntza izan behar da, gauza porgarri bat, sentimentu honek eta vibrazio honek ematen dizkiguna, eta ez bestelakoak. Hori da mundua. Beste erik ez dakat esateko. Era filosofikoa izaten, Bai. Bueno, pues, nik praktikoagoa izango naiz, ez dakit. Hala ere nik aitortu egin behar dut, frustrazioaz gain etzipena ere askotan izaten dudala, osea, bueno, zure aholkua eta jarriko dut. Bueno, guk eta lauk izan ez da herri euskaldunak izan, oso euskaldunak teorian, gero praktikan ikusten genuen ez dela horrela, batez ere umeengan eta ikusten genuen. Badara matzagu adibidez udalekoak antolatzen, ez dakizen bat urte, 20 urte baino gehiago, eta egoera aldatu egin da pila bat. Orduan, guk zer egiten genuen, zer egiten dugu? Lizitazioetan, lizitazioan sartuta, gero eta gauza gehiago sartzen hasten ginen. Eta estrategiak ere sartzen ginen, ez eran gutxi eta gero eta gehiago. Adibidez, ze bat eskatzeaz gain, zuk esaten duzuna ez da bakarrik ze bat, baizik eta gero elkarrizketa egiten zaie zera begirale guztiei eta jarrera, begiratzen da. Hori, normalean hori kontratatzen ditugun enpresekin, daukagun lehenengo kontua da. Gero pleguan ere, aipatzen dugu eusliderrak metodologia, izitzaile berritzu egin gira ere erabiltzeko aholkua ematen diegu, eta ondo hartu dute normalean eta erabili izan dute. Gero, honetaz gain, plegu teknikoan ere, sartzen dugu begiraleek ikastaro, udalekoei begira, udaleko hasi baino lehenago, 5 orduko ikastaroa eduki behar dutela. Eta 5 orduko ikastaro horretan, sartu egin behar dute memoria teknikoan, zeintzuk izango diren edukiak. Eta euskarak eduki behar du bere tokia. Esaten duguna hori, liderran metodologia, ezitzaile berritzuak edo dana delakoa. Eta honetaz gain, memoria teknikoa aztertzerakoan, puntu batean, euskarari ematen zaion estrategia, edo zela sustatuko duten, horrek puntuazio handia dauka. 40 puntu eta ematen dira guztira, eta horrek 10 puntu ditu. Bada, inoiz, orain mendik horrela jazteo eta zaiagoa da, baina sartu egin dugu ekintza moduan, herrikoekin elkarrizketa. Laukizen eta jataben, badaukagu sortea orain iz, baditugu orain baserritarrak, eta baditugu euskaldun petopetoak direnak, eta beti erabili dutenak euskera, eta bisitak eta egin dira baserrietara. Orain gehiago, ero berantzatua, zeia baserritarrak eta oso zahar daude, eta ez dago erreleborik. Baina hori behin baino gehietan egin dugu, eta umei eta gustatu egin zaie. Eta, zergatik hasi ginen puntu hauek lizitazioan sartzen, ikusten genuelako derrigorrezko zela euskara bizipen positiboekin lotzea gidan agertzen den bezala. Eskolatik atera egin behar dugu, ez dola derrigorrez da hitz egiteko, baina da bizipen positiboekin. Ondo pasatzeko etortzen dira umeak bai ikastola, bai udalekoetara, bai ludotekara, edo beste ekintza batzuetara. Eta egia da giran agertzen den bezala, nik aitortu egin behar dut kale egiten dugula askotan jarraipenean. Denborak jaten gaitu, egunerokoak, lanak, eta aurretan nik uste dut hori badaukagula. Niri gertatu zaidu emina gehiagotan, zumeak badaude hor plazan, zu basoaz kafe hartzera, eta batean, ez zumeak bakarrik erderaz egitea. Ikustea, ezitzaideak erderaz. Eta horrek ja ez da minia, hori da ja, arantzaz azte dizutela horrek, bihotzean. Eta behin baino gehiagotan, joan behar izan dut zoritzarrez, ezitzaileen gana, begiralen gana esatea. Aizue, mesedez, zuek zareta referentea.
Eta kontziente izan behar dut horretaz, haiek direla erreferenteak, eta haiek haien artean egiten ez badute euskeraz, pues orduan, akabo, ez goaz inora. Así que, bueno, eta, bueno, ados nago, Felizek esan dauenarekin, gida honetan hori oso polita, oso polita gidadoa, oso ikusgarria, benetan merezi dago eta ikustea. Iñakik aipatu dituen zerak galdetegiak oso betetzeko errazak dira, eta denok eta oso erabilgarriak. Eta importantena niretzat da zeharkakotasuna lortzea. Herri txikietan nik badakit errezagoa dela. Niri zorizarrez edo zorionez denaterik egitea tokatzen zait. Egun batean nago kirolean, bestean gazterian, bestean ez dakizek, baina herri handietan zailagoa da, asko zailagoa da. Eta gida hau denok erabil dezakegu. Bai? Ez da bakarrik erabilgarria guretzat, baizik eta beste ataletako teknikarientzako. Badaukagu hori estrategiak, eta baina niretzat ere importantea dara eskura dagoela. Badaude eskura balorazio horriak, baliabideak, interneten dauden baliabideak ibili beharrean batetik bestera, ez danak daude batuta. Badago jolas mota ezberdinak, eta orduan nik uste oso erabilgarria izan daitekeela guztiontzako. Zorionak ekimenak. Eta besterik ez daukate esateko. Nikola, ipatzeatik hori ez asko zentratu gara gazteleku, udaleku, baina honek berez hartzen ditu, hartu ditzak bere baitan lasai asko, kirola rotik udalak kiroldegitan antolatzen dituen aurretan erabaireko jardura guztiak, ongizatetik atera antolatzen diren bat, kontua da hori izan behar dutela, erabilera sustatzea, helburuetako batek izan behar du, eta ezitzaile batek edo dinamizatuak, eta saio dituzten agortik abiatu ezkero. Eta importantea, oso importantea lizitazioetan. Onmatea. Bat, izedean ipini behar da, bai ala bai, euskaraz emango dela ekintza hori. Kirol ekintza, edo udalekuak, edo beludoteka, edo delakoa. Sedean jartzen ez badugu horretan, erasoak izan ditzakegu. Eta gero hori, eta helburua izan dela, jarraipen hori modu erraz batean egiteko tresna bat eskaintza, guri izaten du, eta nola nortzen dugu euskaren erabilera? Diagnosia horrela egiten badin bada. Hau horlaza ez tema planifikatzen bada, oso errez egin daiteke, eta oso gauza, nire enpresentzat eta elkartzentzat ere, berez tresna hona dela, asko errazten zaila da, behira, hau honi begiratu, eta honen arabera hartu erabakian, eta hemen ezkatu el tresna. Aitzakirik ez dukitu. Baina igual eskartuko dute, eskertzen dute. Elkarte eta enpresa asko, gaina elkarte asko, euskal elkarteek eta erabat barrena dute euskararen erabilia sustapenarena, baina enpresa asko ere berez, jarrera bada oso ezitzailea eta beste zerromeste, baina orduan ondo hartu ezaketela ere, nik uste baietz. Eta hori, tresna telematikoa pixka mugatua da, baina mundiala izan honetzake erabiltzen hastea. Erabiltzen hasi ezkero, ikusi goretzakea balio duen edo beste zerbait sortu behar den garatuagoa. Baina nola etzan erraz ikusten, beste zerbait sortzea, esan zen, bazen hau martxan jartzea, eta gero-gerokoak, baina erabilda dira. Hor ikusi galdetzen dezuela, urten ja erabiliotea daiteken, eta bai, hau udarautan norbaitek erabili nahi badu, eudeleko gidak eta galdetegiak email bat biali beharko zenukete eudelera, zuekin partekatu nahi dizuela eskatuz, baina beharko zenukete Gmaileko kontu bat. Sartzen gara historietan, baina, orduan Gmaileko kontu batekin, eudelik zuekin partekatuko luke, eta gero zuek zuen egiten duzue, eta aldaketak nahi dituzu egin, eta listo. Eta gidak eta daude eudeleko webunean jarrita, eta gidekin batera daude, aipatu diren, beste ezitzailentzako tresnak, oitenak, lotura webunetara, oso txukun dago webunea. Urrengo egunetan, gainea paperezko bigida bidalitugu udal guztiei, eukizazuen, hori ere jakitin gainen non zaitzezen. Bueno, nik aipatu nahi nuen, udaleko buruz eta hitz egin dudala, baina gehien bat horretan sartu ginitu galako hizkuntza estrategia hauek edo hizkuntza klausula hauek. Kirolean, zoritzarrez guk edibidez, umentzako kiroli askorik ez dugu egiten, eskoletan egiten dute normalean. Eta gure herrietan eskolarik, leukizan bai dagoela eskola, baina eskolaz kanpo ekintzarik ez egiten ez dugu holan antolatzen, da. Baina adibidez, honetan
lauki zen, ian behin egiten diren zeretan, tailerretan, bai sartzen ditugula euskara klausurak. Vale, beste galdera bat. Galderaren bat, Bai, beste bat dago. Hemen hori galdetzen dute, honik hemen ja, jartu, galdera bat, hirugarren bidez kontratatzen dugunean, kontratazioko juridikoek esaten digute ezin dugula formazioa zuzenean eman begiralei. Ez, udalekuetako begiralentzat 10 orduko formazioa eskatzen dugu pleguetan, baina ezin dugu zuzenean antolatu. Osea, eta zuek zuzenean antolatzen duzue formazio hori, ez? Nik badakit, bai. Badakit ezin dela egin, badakit guk zuzenean ezin dugula eman, ezin dugula enpresa bat kontratatu, horregatik sartzeu egiten dugu pleguan. Osea, pleguan eskatzen dugu gutxienez 5 ordukoa. Eta euskarak izan behar duela tokia. Osea, guk jartzen dugu ere euskara, berdintasuna, ingurumenak hori, baina euskarak izan behar duela lekurik handien. Euskaraz direlako zerak. Gurean Araban horiek antolatzen ditu aldundiak. Zitzaileetzak ordera horiek eta kuadriak antolatuta gainera beti dago eskaintza doakoa gainera eta bai. Eta gero agiri bat ematen zaie, ez? Ematen zaie agiri bat. Zateko badagoela formazio hori. Bai. Hori da. Bai, berez formazioarena seizialdiko, ez? Eskolek eta eman beharko lukete, bueno, ez dakit. Baina egia da, enpresentzat eta, hemen plantatzen dena enpresentzat ez da zaila. Aurrera, orduan nik uste gehiago da, lizitazioetan eta pleguetan eta zogar jartzea zehaztasuna eskatuko dela eta jarraipena eskatuko dela. Osea, ingo dela, orduan, ez bada betetzen, ez badu esaztakit. Osea, hori da, nik uste, eta gero formazio, guk ustero ematen dugu formazioa, eta okera da, benean, hori da. Lehenengo galdera. Bai. Ez horrela. Bai. Aurrikusita dago, bidaliko dizkizugu. Bai, bat. Aurrikusita dago. Lasai asko ez daitezke. Tarik aipatu nahiko nuke, euskara teknikari baten ikuspuntutik oso eskergarria dela, eta horrelako proiektu kolaboratiboa, jende asko hartu duela parte, jende guztia, partari da guztiek, izan duten onena, entregatu dutela honen gainean, 52 horri, baina askor gehiago dela hau, ez? Badela opari bat eta bere neurrian baloratu behar dela, ze hau bada altxortzo bat, ez? Saioaren hasieran izan dizuet, nik pentsatzen genuen hasieran, hasi ginenean, bide hontan, orain dela urte bete, gidatxo bat, dekalogo bat, ingo dela, hori izan hasierako eskaera, aurrekontuetan, eudeleko aurrekontuetan, aurreikusitako indako eskaera, udalekindako eskaera, eta poliki, gamain hartzen junten bidean, guztan egon jo, noiz bai bukatuko aldeu lan honekin, eta baino azkenean, emaitza ikusita, oso pozik nago, oso arrozetitzen, jakutze, baliagarri balima da, pozarren egiten ere. Egindako esfortzua eta denak adirazteko borondate honak egindako esfortzua. Eta batez ere partekatu mesedez. Partekatu, beste ataletako teknikari eman, bai. Ez nahi dudana da, azkenean, euskara zerbitzukok hau guztia badaukagu. Bente dute zona, uartearen. Baina zabaldu batzutan haien gainean eta bueno, hau ere zuek ere sartu eta lan egiten dugun enpresekin, pues hau ere ematen. Eta beti irribarretzu. Hori gako hietako bada. Ez dakit, besterik balima dago, bestela... Eskerrak batea hor. Beste galdera bat. Ez gira eskatzen baitere. Gurekin harremanetan jarri dadila web eudeleko emailean eta bidaliko diogu bat, Osakidetzako pertsona horri. Bale? Arrazorik da. Sondo. Aurreikusita ditugu, pixka batzuk argitaratuko ditugu horlako eskaeretak. Bai, besterik ez balin badao, mila esker denegatik, zuen denboregatik eta beste bat arte. Agur.